Ilaski Serrano, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Asier eta Biok. Asier eta Biok pelikulari buruz hitz egin behar dugu, Aitor Merino egilearekin, Aitor Merinorekin berbetan egon gara. Bera aktore ezaguna da, Madrilen bizi da, Goenkalen badabil. Ikusten dugu Euskal Herrian zen, Goenkalen ikusten dugu, baina jende askorekin lan egindako mutila da, ez? Eta laburmetrairen bat zuzendu eta gidoilari lanak ere egin dituen arren, lehenengo film luzearekin, dokumental honekin bestrenatu da, Asier eta Biok, zinemaretoetan dagoena momentu honetan, eta guk, berari buruz berba egin dugu, pelikulari buruz berba egin dugu, esan momentuz 16.000 ikuslek ikusi dutela euren datuen arabera, gehiago izango den arren, urtarrilaren 17an estrenatu zen filma, eta gogoratuko duzu ezelan urtarrilaren 8an, astetxu bet lelau preso politikoen kolektiboko bitartekariak zirela eta horra txeloketa batzuk egon ziren abokatuak eta pertsona batzuk tartien pelikulako protagonista, Asier Aranguren, eta orduen purtsu bet pelikulan foko guztiak jarrita daude, da horri buruzko xetasunak bila joan gara, Aitor Merinorekin. Estos somos Asier y yo, ahora. Berezia da edo espeziala da, bera espetxeratuta dagoen bitartean, pelikulan bere ahotsa eta bere irudia libre egotea, ez? Behar bada zentzua handiagoa dauka pelikula une honetan. Zergaitik kontatu nahi duzu, zuen historia? Bai Amaia eta bai ni Euskal Herritik kanpo bizi diren euskaldunak gea. Ni orain duela 25 urte Madrilara joan nintzela. Eta orduan, Madrilen gure gatazkari buruz hitz egitea oso zaila da. Asier nire lagun mina etan sartu zenean, hainbat galdera genuzkan, ez? Eta beraiei erantzun nahian egin dugu pelikula. Pertsona bakoitza mundu bat da. Orduan ez da berdina Madrilen erakustea edo Zarautzen. Zer esan dizute Madrilen pelikulagatik? Madrilen pelikula arrakasta handia izan du, naiz eta areto txiki batean egon, oso areto txiki batean, beste banatzaileek ez dute pelikula ikusi izan nahi, ez da erakutsi ere. Jendea gauza politak esaten ditu, gehienek. Bere entzat ez da normaltasunarekin gai honetaz hitz egitea. Zer da gauza honen emontzune eta zerekin sufritu duzu gehien? Asierren atxiloketa. Pelikulan hitz egiten ditugun gauzak ez dira kontatzeko errazak edo pertsona bati buruz hitz egiteko erosoak, ez? Eta orduan, Asierri alde batetik gure ikuspuntua eta gure iritzia argi eta garbi utzi, bortizkeriaren kontrakoa, guztiz kontrakoa, eta aldi berean errespetuarekin egin nahian hor nahiko zaila izan da. Baina gauzak mugitu behar ditugula, hori argi daukagu, eta ikusten dugu nolabait gauzak pixka bat mugitu ditugula, eta hori egin nuen espero. Hau da kontatu duguna, hau da guri gertatutakoa, gustatu bazaizue ondo, eta ez bazaizue gustatzen, pentsatu dezagun zergaitik ez. Hori Aitor Merinoren testigantza eta pelikula honek ekarri duen gora bera guztia esan duzu bezala, jende asko ikusi du eta jende asko arrimatu da gainera kuriosidade askorekin eta beste askok ikusi gabe jota txikitu egin dute pelikula. Eta Euskal Herriko gaiarekin topo egiten dugunean, beti gauza bera pasatzen zaigu, Julio Meden saiatu zen La Pelota Baskarekin eta oraindik ere berak asko aipatzen du, esaten du, asko markatu zuela La Pelota Baskak sortutako gora bera guztiak, eta orain beste filma honekin gaude. Bai, eta berek esaten dute, bere historio pertsonala da, berari galderak sortzen zaizkiolako, bere umetako, beran klasekidie, beran lagun mina dana, momentu baten bizitzak aurrera egiten dagoelako, bera Madrilera du gazte-gazte, aktore bihurtzen da, eta bere betiko lagune, beti harremana dakon pertsona hori, etan sartzen da. Eta eskutitz bat iristen atzo berari, zatitxu bat ikusi dugu bideoan, pelikulan momentu unkigarria beba da, zelan esaten zon, etakidie dela, eta bera galdetzen dugu. Nola, biografia antzekuek eukintze pertsonak hain ezberdinak izan algara, eta hain lagunek izan algara bebai, eta orduen esaten zuen berak, pelikulan hori isladatu nahi dauela, bakoitzak atara beran ondorioek, bakoitzak beran galderak egin, eta zailenaz apur bat hori izan dela. Berak argi daukala, beran ikuspuntua zein da gaiarekiko,
baina errespetuz jaso nahi izan duela bai bere lagunaren figura. Ez dakit ikusi duzuen, ez dakit zer entzun zuien. Nik ez dut ikusi, eta peni ez, azte bukera honetan egon da zumeixan, Aita Mari aretuan, eta ez dut ukiden borik ikustea joateko, baina ez dut galduko beste aukeran bat. Uste dut, ikusi baripe oso beharrezkoa diela olako ariketak herri honetan, ohitura gutxi daukagulako, soseguz, hausnartu gure izanagatik bakarrik, olako errealitate bat behitu, ulertzen saiatu, eta gero emaitza euskalo, baina behintzat horretara hurbildu eta saiatu ulertzen zer dauen herri honetan protagonismo handia eduki daben erakunde baten atzian. Ze persona dien horrek, ze historia dauen horren atzetik, eta hori ikusten da behintzat ezagutzen saiatu. Olako ariketak eskertu baino ez dien behar. Gero, Aitorrekun honetan, anekdota asko, pelikularekin batera solasaldiak antolatzen dituztelako, jendiegaz berba egiteko, eta esaten du, ze ezberdin, Euskal Herrizen edo Euskal Herritik kanpo esate baterako. Ez dona jolan pelikulie esan, bai, badau, estena gogor bat esate baterako, gogorra, ama eta semie, borroka armatuari buruz berbetan oso iritzi ezberdinetakoek. Eta agian guk bizi izan dugu lagunen bategaz edo ingurukuren bategaz, bai ikusten danien emetik kanpo, esan dau, jentea oso harrituta geratzen dela, oso deseroso, zelan bizi aldan egoera honekin, eta gero oso egoera normalat izela eta oso normal erakusten dau. Da batez be, hori esaten zauen, deserosotasun agentiena, jakin nahi abe bai, eta, mila anekdota honekin lotuta Euskal Herritik kanpo bat, ez be. Ez dakit, bardina dan, Pako, ze ustezun, Euskal Herrizen olako pelikula bat erakutsi, kanpuen erakusti zaila izaten da. Nek grazia indit esan duenean Madrilen oso zaila dela Euskal Gatazkari buruz, hitz egitea, tezera agertzetar, noski, izango ez da bat zaila, ze Madrid eta Gatazkaren kausa lehena, ez da, erabiltako bat, alegia, ez dago Gatazkatik kanpo, Madrid da, eragilea. Orduan, zu Madrilen men bezaudelarik, ara joatea, zura Gatazkari buruz hitz egitea, horregatia zaila. Beste aldetik, nahi lan hauek denak interesan eta giritzen zaizkit, ematen diote etaren jardunari, eta gatazka esan zagun, ukitu antropologiko bat, ukitu humano bat, eta horre ja esan nahi du atzean geratzen ari dela gauza hori. Eta hori interesgarria iruditzen zaik, eta baita ere fokua zabalduz, beti egia eta kiden kontzientziak nola funtzionatzen duen aztertuz, baina nik usteak litzeirak, torturatzaile baten kontzientzia nola funtzionatzen duen aztertzea. Edo kontzientzia arazoak aldituen torturatzaile batek. Edo langile bat bere lanpostoen defentsan porra hartu eta jipoitu den poliziak badu, kontzientzia kargarik. Gero etxera joaten denean bere amari ze esaten dio. Ez gidoi baterako aria, Aristi? Polizia horrek, edo Inigo Kabakaz hil zuen ertzainak ze esaten dio bere amari etxera joaten denean. Ama, mutil bat hildez kalean, kontzientziko karga dauzkat. Kariño ondixakien, baina Manurena egin dozu oraintxe. Bai, barkatu. Bai, Manurena egin dozu. Zeurera ekarri dozu. Zera, presuen gainean gauzela biktimari beri buruz, eta ontxe bati buruz gauzela beste... Barkatu. Esate baterako, Manuk egin ez duena ingo du, barkamen eskatu. Esaten zigun jent asko kemetik kanpo ez duela ulertzen, bere adiskidetasuna. Esate baterako hurbiltzen dela, eta hau Aitor, ezagutzen gara, ez dut ulertzen hau. Ulertu daiteke olako laguntasun bat? Ni bai, zuztet, horrek esaten duena, zu gaztetan ezagutu izan baldima dituzu klasean, edo zuregin lanean, edo eskolan ibili baldima dira, eta gio, golakoak nik ere neu ezagutzen ditut. Oain, behakin elkartzen naizenean, hitz egingo dut. Oain, ni ados ez naiz sekulan egongo, gauza horrekin, nik krimenakin horrekin ez nago sekula ados. Berdin da, etxekoa izan, launa izan, oseati, nik horrekin, buhutazioa, ezken, buhutazio hori aspaldikoa da. Berak bardin esaten dago, nik Albert Camus, oin dela, 40 urte irakurri nuen da, arek esati zuen, le crime, c'est le crime. Krimena da. Eta berdin da, gorria, berdia, alakoa. Eta nik horrekin, Albert Camus esaten zuenakin, hori lotu zait 18 urte nituenetik. Hori ezin dut onartu. Ez dauka odolezko ezer, eta orduan esaten dau, berantzat hori oso garrantzitsue dela. Agian ez dela izango beste pertsona batentzat, eta berantzat badala garrantzitsue hori lagunarekiko. Eta momentu baten galdetzen zorreri buruz du bai, eta badausolako berak egiten dago ezberdintasun hori. Ez dakit Maite Asier kartxelan egotie, pelikularentzat?
Hombre, nik uste dute horretarako nolabait jendea muitu egin duela ez da pelikula ikustera joatea. Zeuken nolabaiteko ez dute zan nahi hori ondo egondanik, ez da? Baina onura bat behar bada emon diola, zeholan jendea animatu egin da pelikula ikustera joatea, ez da? Baina zoritzarrez, esan nahi du zoritzarrez, ondorioa ez da edo oso ona izan, ez da? Berak esaten zigun traba gehiago izan duela esate baterako Euskal Herritik kanpo. Igual hori gertatu eta gero, ja... Igual Madrilen, bai, edo Euskal Herritik kanpo beste nolabaiteko ondorio izan du, ez da? Baina, bueno, nik ala ere, pentsatzen dut horrelako egoerak edo lagunak edo existitu izan direla Euskal Herrien asko. Osea, kuadri askotan egon dira ideologi desberdineko pertsonak, egoera behar bada horrelakoak edo antzekoak, eta printzipioz nik uste gauzak holan eraman hoi izan direla, ez da? Naiz eta oso politizatuta gauzen, eta naiz eta politikari buruz asko egiten dugun berroan, kuadriletan eta ez dugula egiten, eta familixetan bez, hobe politika albo batera laga, ez hasi eztabaida horretan, itxi beste egun batera, kontxe, eritzi ezberdinak eukita be, hobe da berba ez eitia, zuzenean ez da be. Edo errespetatzen gara, edo beste... Eta behira zein arrasa den berba egitez, gu ikustea besterik ez dago. Baina, Aristik esaten zuena, Madriden mota askotako jendea dago. Zuk esan duzu, Madridela gure... Estatu espainola. Gatazkaren zea. Estatu espainola zentralizatua da. Barkaidazu. Gatazkaren eragile nagusia. Madrid da hiri bat. Eta hiri hortan daude 5 milioi, 6 milioi, bueno, Madrid komunitatean, eta Barcelona bezala, 7-8 urtean ni Barcelona bizi izan naiz, eta Barcelona eta gute, ni bate diferentzik ez dut ikusten, oain, batzuk, ni agorratzen naiz, Montserraten, nik ezagutu izan ditun fraileak zeagin deuteura, osea, eta gintze ikusia izan zituztenak eta launa zian. Oie, dana, ezagutu izan ditut. Orduan, danetako jendea do, bai Madriden, bai Barcelonan, hemen ere bai, bagoitzak. Orduan, ez zait iruditzen Madriden arrakasta gutxiago izatea. Iritzia oso mediatizatuango komunikabide guztiak kontra jartzen direlako. Bai, esaten zuen, normaltasunez ezin dela hitz egin, oneri buruz. Eta amaiera aldera eta etxekueri esan, batez be etxien jendazko dengo delako pelikula ikusi duena, besate baterako anekdota moduen Meridan, Extremaduran solasaldia egiten dute, papeltxo batzuk banatzen dituzte, era anonimoen bakoitza jartzeko berba baten pelikula ikusi eta gero jaso dauena. Eta agertutako hiruhitzak pelikulak ikusi dauena ulertuko dau. Elkarrizketa jartzen zaren jendiek, errespetua, euren harremana ikusita, eta aita, batez be hor, Sierra Aranguren aitzen historioa be, oso gordina dalako berez, eta, agertzen dalako pelikulan, eta jendi hori, ikusi gabonak pelikula, hori, esate baterako Extremadura puntan zer jaso dagoen jendie. Hortxe dago, gonbidapena, egina, Asier eta Biok filma ikusteko. Ilezki Serrano, eskerrik asko. Eskerrik asko.